Xirior jauna. Bai, jauna, Xirior. Ezin da jan, gaur ezin da jan, bai? Ezin da jan. Ean ez da. Ba, Xirimen jauna. A ver, behan eta Xirior jauna, oso da, Xirior jauna, oso da. Justu xamar, baina iritsi zate, bai? Xirior jauna. Bai, bai. Bai. Aste komun gaude. Aste komun gaudela. Aste komun. Ega, sartu pelikula. Jen barkatu. Hasi berria data. Bai. Bota. Barkatu, hasi berria da, bai. Venga, me cago en la puta. Hasi bota. Ya está, astera doa, bai. Ondo pasa. Jaun Andreok, gaurko ikuskizuna astera doa. Gogoan hartu, pelikulak iraun bitartean, zuen sakeleko telefonoak isilarazi besterik ez daukazuela, eta nahi adinatxio, sarekatu ditzakezuela. Eskerrik asko. Bueno, barkatu, hasi berria da, eta arazo txiki bat eduki dugu horratzean, bai? Txiki, 2 minututan, jazta, soluzionatuta dago, bai? Ba, etxoin 2 minututa, bai? Belaxe hasiko, bai? Bueno, gero arte. Irizar, ongiet horri, espaldiko ondo. Aurreko asteko pelikula polita, baiet. Bueno, ja, hemen zaudela, igo gora, eta entretenitu pixka lagunak, bai? Claro, aurreko asten bezala. Eskerrik asko lagun. Bueno, gero arte, 2 minutu. Tira. Hau ere egin barko dugu. Bueno, Gabon, ongetorri, eskerrik asko etorri zareterako, hau dia sariaren emate kitaldi ontara. Bueno, iez, egon zinetenok akaso gogoratuko duzuen, nola aipatu den duen, aldaketak egin nahi genitula, eta saria bizi berritu nahi gendula. Eta besteak beste erabaki genuen, 2 urtez behin itentzan ura, urtero itea, eta hor abiatu ginen bidean. Geroztik, aurten behin saria erabaki zenean, badakizue beti ere saria izaten dela, artista gazte nabarmentzen ari den artista baten lan bat. Bueno, aurten beste aldaketa, beste berrikuntza bat izan da, artistak jakinduenean sarituan nortzu ziren, artelana neurrira egin duela. Beraientzat propio indako artelan badala. Eta, bueno, aldaketa berrikuntza giro hortan abiatu gara, gauzak ezberdin eiteko asmoarekin, esagen, aurten zergatik ez dugu ekitaldia bera ere, nolabait hurbiltzen gaira, eta zergatik ez dugu zinema bat bilatzen, alba da jauregi barruan, jauregian bertan. Eta jauregi hau da, Harry Potterren Hogwarts ikastetxea bezalako bat, bilatu ezkero aurkitu iten dira, eta hemen bertan aurkitu dugu zinema ederrau, eta hemen gaude, eta jarraitu nahi genduke, olako berrikuntzak, beti ere aldarte horrekin, ia gauzak ezberdin eginez lortzen ditugun helburu hobeak, hain zuzen ere, euskararen biziberritze prozesuak ere asko behar du hortatik. Gauza ezberdinak egitea, ia jauziak lortzen ditugun. Hori da gure espiritua, baina hortarako oso importantea da gaurko ekitaldia ondo irtetzea, eta ez izatea porrot bat, ze ikusi duzue, filma ez dabil,
akomodadorearen bai, ya está, badabil, ja, jarri dugu marcha. Seguro, oain kontan Apa, bai. Irizar, oso ondo, primera nahitu aiz. Oantxe, a ber, Oso ondo, primera nahitu aiz, eskerrik asko, bai. Eskerrik asko, jarri dugu. Urrengo asteko sarrerak etxan kontu, bai. Bai, jarri dugu. Oso ondo. Holaxe guztatzen zait, motxa, kortito, alo kalebegiak, oso ondo. Ikusi aldek, zea kalebegiak. Eta zeiru ditu? Ze? Justito, bai. Bueno, boixe, ja, jarri dugu dena prez, bai? Ondo pasa, eta disfrutatu pelikulaz. Orain bai, jarri dugu. Kagüin sos, hasi berri hau egin ez, putaideak ez aukeekin, kagüin, aritz, kagüin sos, bueno, barkatu lagunak ikusi duzu, berriro, arazo tekniko bat, bai, aritz, reset, bueno, 10 minutu, bai, lasai, 10 minutuko atzerapenarekin hasiko gara, bai, 10 minutu, bestik ez, lasai egon, ze presa dago, 10 minutu, quieto, lasai. Urrengo asteko sarrerak etxan kontu. Hombre, Kike amonarriz. Apa tolosarra zemuz. Ni hor ridikulo itentazu hemen eserita. Abisatu aurretik, Bai, segizu ridikulo ita. Kike, aitu ondo, 6-8 minutu, bai? Motxain, bestela, aspertu ingoituzu, bai? Errepikatu bestela, bai? 6-8 minutu, bai? Bueno, gero arte. Barkatu, ridikulo gatik, bai? Barkatu. Barkatu Josue, tolosarra da. Ez da... Bueno, arratsaldeon guztioi. Epaimaia osatu dugun kideok, 2016ko Antton Abadia saria Moriarty ekoiztetxeari ematia erabaki dugu hau batez. Sari honen bitartez, Moriarty faktoria osatzen duen taldea saritu nahi izan da. Jon Garainok, Xabier Berzosak, Aitor Arregik, Jose Mari Goenagak, berandu iritsi da baino da, Asier Ratxak eta Jorge Gil Munarrizek osatzen duten taldea alegia. Eta urteotan euskarazko zinemagintzan egin duten eta egiten ari diren ibilbide osoari jarri nahi izan diogu Abadia sariaren alfombra gorri hau. 2001 sortu zenetik Moriartyk profesionaltasun handiz landu ditu bere ekoizpenak. Sentsibilitate berezia agertuz bere obretan. Zinemagintzarekiko pasioa nabari da beren dokumental, film labur eta luzemetraietan. Eta ausardia zinemagintzari buru belarri egiteko eta bideo profesionalki lantzeko hartutako erabakian. Baina epaimahai honek bereziki nabarmendu nahi izan ditu ibilbide horretan euskaraz sortu duten ekoizpenaren kalitatea, euskarari egin dioten ekarpena, nazioartean euskarari atea zabaldu izana eta euskarari berari erakutsi dioten arreta. Ibilbide honetan nabarmendu nahi genituzke hasierako Nora Oa Bixente, badia urte batzuk, ura egin zenetik, Urrezko Eraztuna, Lagun Mila edo Zarautzen erosi nuen bezalako laburmetraiak. Perurena, dokumentala, 2016ko kultur hiriburutzaren barruan ekoiztu duten 12 film laburrez osaturiko Kalebegiak film luzea eta bereziki
80 egunean eta Loreak filmak. 80 egunean filmarekin bide berri bat zabaldu zuten euskal zinemagintzan, bai edukian, bai estiloan, eta baita lortutako eraginean ere. Horren adierazgarri nazioarteko 100 zinemalditan baino gehiagotan ikusi izana, arrez esatea, horietatik 4 mailakoak, Karlovy Vary, Donostia, Montreal eta Kairo, eta 30 saritik gora lortu izana. Gaur daño sari gehien jaso dituen euskarazko filma da. Tartian, Torinoko GLBT Film Festivaleko epaimaiaren aipamen berezia eta 25. Mix Milano Film Festivaleko film onenari saria. Lehen lan honekin jada emaitza oparoak lortu zituzten eta Euskal Herriko eremu geografikoa eta euskararen eremu linguistikoa gainditu. Gehiago ikusi zen euskaraz Euskal Herritik kanpo, beste hizkuntzetan azpidatzita, Euskal Herrian bertan baino, eta hori bada marka. Loreak filmak berriz duela urte gutxi batzuk ezinezkoa zirudiena lortu du. Bestiak beste, euskera, zinema eta Oscar hitzak esaldi berean josi ahal izatea. Film hau ere 70 jaialditan ikusi da eta sari ugari lortu ditu. Eta batez ere Etxepareren hitzak erabiliz, euskarazko zinemagintzari behar zuen tornuia eman dio. Donostiako zinemaldiko urrezko maskorra, film onenaren goia saria, eta Oskarretarako hautagaitza lortzeko lehiatu den euskarazko lehen filma izan delarik. Lortutako sarien artean, San Jordi saria film onenari, eta Palm Springs Film Festivaleko film latino onenaren saria. Moriartyren filmak film unibertsalak dira. Euskaraz egindako zine unibertsala. Gure historiak munduari kontatuak eta historiak gure munduari kontatuak. Film glokalak dira, kalitatea handikoak. Gizatasuna dariena eta nabarmena da, film hauetan detailarik txikienak ere mimo handi zaindu dituzuela. Film hauek euskaraz egin eta euskaraz banatu dira munduan zehar. Zinema jaialdietan eta baita areto komertzialetan ere. Euskara modu normalizatuan ikusi eta entzun delarik leku horietan guztietan. Eta lehen esan bezala nabarmentzekoa da hizkuntzarekiko izan duten axola. Beste zinema elementu guztiak bezala zaindu eta mimatu dute erabilietako euskara. Eta epaimaiak saritu nahi izan duen Moriarty ekoiztetxearen ibilbide honetan, laizter beste ekarpen haundila ikusiko dugu. Altzoko haundiari buruzko fikziozko film luzea. Berau ikusteko irriketan gauzkazue eta espero dugu ibilbide honek etorkizunean film edor ugari eskainiko dizkigula euskarazko zinemagintza indar berrituaren erakusgarri. Haundila izan da egin duzuena, gaur eskainitako Loreak eta gehiago ere merezi dituzue, eta 80 egunean zain egon behar badu ere, zuen hurrengo pelikulen zain izango gaituzue. Zorionak. Behin galdetu ziguten zergatik antzan Moriarty. Eta berzosak esan zuen. Ez dakilako zer esan, Moriarty, morir por el arte, Hori telebista gaina. Telebista. Hasi gauten ez genekin oso ondo komunikabideen asunta ondo lehera manez, eta pentsatzen genuen beti titularrak eman bargen titula, morir por el arte. Bueno, batzutan gertu egun gara ere,
Arauge, Amama, Pedroen Amona, etxebeste, lan guzti hauen lorpen handinetakoa da, precisamente justo jendeari burutik entzea euskaraz dela. Oda, izala ikusten zerbait, narratiboki interesanti dana, gustatzen zaizuna. Justo, hemendik kanpo al revés. Festivaletan eta eramaten zunean, jendea pelikula ikusten du, baina gero euskerak beste kapa bat ematen dio. Diotan beti azten dia galdezkan, zeatik euskera, noni dator, zer da euskera, eta esatezuna hor dago, pelikulak hori ikusi behar du, baina gero euskara zeatea beraientzat plus moduko bat da. Kanpora jungean bakoitzean, nik uste beti galdetu digutela euskararen inguruan, ez? Guretzako normaltasun baten egon gehala zinema egiten, saiatzen gehala kalitatezko zinema egiten eta konturatzen zea, gure asmoat bada ere, baina euskera, hor zabaltzen nahi zehala, ez? Gu aiatu gara hor momentu jakin batean, kasualidadea pixkat izan da, euskarazko egindako zinema estrukturalki bai baduka bere kontekstu onuragarria, orduan gu iritsi gara pixkat, eta egia esan zorde puntu bat ere izan dugu ez. Ezin da ahaztu aurretik egindako lana, haupa etxe beste batek suposatu zuen, ezta? Izan ziren urte asko euskarazko filmi gabe, eta bapatean bat egintzan, eta izugarrizko arrakasta, ezta? Horren ondotik etorri ziren gero Kutsi Dazu Bidea Ixaber, eta Eutsi, eta pelikula batzuk jendearen atentzioa ditu zutenak, ezta? Eta horiek ere nik uste bidea egin eta hasi egin zutela, ezta? Eta demostratu zuten euskeraz zina egin daiteke da. Beste askok ere egindako lanaren... Nik esatetena beti da, loreak eman ditula titular batzuk. Eta orduan titular horiek deigarriak izan dira jende askorentzat, eta orduan horrek eman dio pixka bat izena. Eta abadiarena ni pixkatula ikusten dut, ez? Hori gu gara, baina gu gaude hemen, baina ordezkari bezala edo baita, ezta? Beste profesional batzunak. Oain kontan bideo ebili da, eta mehez izun, hainbeste estrapozu ondoren olako pieza polit bat ikustek. Saria emateko ordua etorri da, nik eskatu nahi zuetia Moriarteko 6 kideoi hemen gora igotzea, Aitor Arregi, Jon Garaño, zerrenda apuntatu indet, bat ere zazteko. Jon Garaño, Xaber Berzosa, Aitor Arregi, Jose Mari Goenaga, Asier Atxa eta Jorge Gil. Hemen dira, 6 Moriartikoak, txalo handi bat mesedez. Eta sari nagusia emateko, igote dila, mesedez, Markel Olano, Gipuzkoako diputatu nagusia. Markel. Kuadroaren egilea Izaskun Alvarez da, Oiartzuar artista, eta Izaskun hain eskuzabal jokatuz, esan zion, nik bat ingo desegin dako, baina gero bakoitzentzat, gero oparitxo bat nahi diet, eta oparitxo hietarako kikiri eskatu du laguntza. Izaskun Alvarez, haundia zara. Eta orain,
lana emango dizue sinisteak, baina Moriartiko bik itzen barute, eta oso urduri daude, besteok jetxiko gea, hemen ez daitezen hain babestuta sentitu, jetxiko gea besteok, eta itzen barutenak itzenko dute, esplikatu dute be. Bik bakarrik itzengo dugu, eta eskerrak, ze uste nahiko luze jongo dela. Irakurrengo dugu, ze gauza asko ditugu esateko, baina horretik, epaimaikidei mila esker, ilusio handia indigu, eta gero, Izaskun Alvarezi ere bai, 7 sari hauengatik, sari nagusi hori, eta gero detaile hauengatik, egia esan, benetan ederra, eta nik uste tartelan bat etxera matea beti dela pozgarria. Tira, hasiko naiz, irakurtzen. Saiatuko gara alik eta hobekien egiten, baina ez pentsa erresa denik urduri bai gaude. Ni bentsat, ez dakit aitor nolan kostan zu, baina. Tira, Gipuzkoako diputatu nagusi Markel Olano, hizkuntza berdintasuneko zuzendari Mikel Irizar, gainontzeko agintariak, epaimaikideak, senitartekoak, lankideak, adizkideak, arratsaldeon. Jende askori eskertu nahi diegu, gu gaur eta hemen, sari hau jasotzen egotea. Telefono listina ekartzeko aholkatu zion iazko irabazleari, Kika Monarrizi, Antxon Olaregak, eta egia esan ideia ona da. Baina guk 6 listin beharko genituzke gutxienez, gure 6 bikotekidei, 6 gurasoei, 7 seme-alabei, 11 lankide, familiakide eta lagunei, eskerrak emateko eta sari hau beraiena ere badela adierazteko. Zuhaitz baten moduan irudikatzen dugu Moriarty. Dudari gabe, senitartekoak dira arbolaren sustraiak. Gurasoek, kontzienteki edo inkontzienteki, euren generazioko hainbat herritarrek bezala, etxean edo eskolan, euskara eman ziguten. Eta beraz, gu gaur hemen egotaren errudun dira, errudun komei-artean. Baina batipat, beti eman izan diguten babes eta maitasunarengatik, eman nahi dizkiegu publikoki eskerrak. Babes eta maitasuna sari garela, munduko meritu handiena duten gure bikotikidei ere eskerrik asko. Gidoi edo film bat forma ematen asmatzen ez dugunean, eta askotan gertatzen da, gure amorro eta frustrazioak jasateagatik. Gure ordutegi eroak pairatzeagatik. Momentu txar eta honetan, gure alboan izateagatik. Eta publikoki kontatu ezin diren 1000 konturengatik. Horretan ere asko lagundu dute, naiz eta beraiek oraindik ez jakin, hori ikuste ditut batzuk. Moriarty familiako kide txikienak, orain dela 5 urtetik gure bizitza aldatu zutenak betirako, gure seme-alabak. Zuhaitz imaginario horretan, Moriarty izango litzateke enborra, baina zer izango litzateke enborra adari gabe, zuhaitz triste bat akaso, eta guk ez dugu horrelako zuhaitza izan nahi. Gure zuhaitzaren adar horiek, gurekin lan egiten duten lankideak dira. 11 produzio eginak gera, eta horietako bakoitzan, 20 pertsonetatik gora egin dute lan gurekin. Beraz, arestian aipaturiko 6 listin horiek baino gehiago beharko genituzke, denen izenak hemen botatzeko. Baina jakin dezatela, gurekin lan egin duten teknikariek, denek, oso eskertua gaudela, eta sari honen zati handi bat, handia, eurena ere badela. Filmak ez dituzte zuzendari eta aktoreak bakarrik egiten, elkarlanen ondorio dira. Fokuan egonez arren, zuen lana ezinbestekoa da, bai, ezinbestekoa da. Horietako batzuk gurekin daude gaur, eta gurekin zeuden orain dela 15 urte. Javi, Raúl, Pascal, Iñaki, eta beste batzuk ere, urteekin gurekin lanean hasi direnak. Telmo, Ander, horietako batzuk hemen daude gurekin eta benetan ilusio egiten digu hemen egotea. Aktoreak aipatu ditugula, hauek gure zuhaitzeko ostoak bezala ikusten ditugu. Ostoen bidez hartzen omen dute arnasa ostoek, eta gure filmei aktorek ematen diote arnasa eta ospoa. Nire hoxe falta zaidoen, ospoa. Arnasa bizkat eta urare bai. Horrela ba, eskerrak eman nahi dizkiegu gurekin lan egin duten aktore guztiei. Beti da harrigarria, zuen lana ikustea. Zuen transformaziorako abilezia, guretzako ezinbesteko opariak. Eta fikzioaz gain dokumental asko egin izan ditugunez,
Eskerrik asko baita ere bere errealitatearen ateak ireki dizkiguten hainbat lagunei. Zuhaitzaren beste osto horiei. Dokumentaletako protagonistei naiz elkarrizketatuei. Kasu gaienetan gainera, eredugarria den bizitza edo ekintzak burutu dituztelako. Film bat ordea ez da filmaketan bukatzen. Film hori erakutsi egin behar da. Eta aspektu honetan lagundu diguten guztiak aipatu beharko bagenitu beste listin baten beharra izango genuke. Ez dizuegu izenekin txorabietu nahi, baina ezinbestean izen batzuk aipatu behar ditugu. Gure filmak munduan eraman dituzten Atera Films eta Kimuak egitasmoa, Donestiako zinemaldia, Barton eta Kontrakorriente banatzaileak, Zinaretoak eta bar luze bat. Eta baita ere, formakuntza helburu duten Mondragon Unibertsitatari eta Larrotxene Kulturetxari, eskerrik asko, ikasle izan ginelako eta orain irakasle. Eskerrik asko, Joseba. Aktoren hazen dut eta horret igual. Justo, ura ipatuko toen. Nola ez gure zuaitza, eta nola ez gure zuaitza urestatzen duten, hots dirua ematen diguten, enpresa, instituzio eta telebistei, eskerrik asko baita ere. Batipat Euskal Telebistari eta Jaurlaritzari. Eta eskatzea libre denez, eta atril hau aprobetxatuz, atril ederra hau, kulturara zuzentzen den dirua, gastua baino, inbertsioa dela, esan nahi dugu. Gure lagun batek esaten duen moduan, kultura garestia delako, baina inkultura edo ez kultura garestiago ateratzen delako. Moriartyren zuaitzen jarratzen dut, ez da bakarra basoan, barkatu. Zuaitzez beteta dago basoa, eta zorionez, gero eta gehiago dira zuaitz horiek. Oraingo honetan guk jaso dugu saria, baina baso horretako beste dozein zuaitzek ere jaso dezake. Gu bezain besteko lana egin baitu euskararen alde. Hori horrela izanik, abadia sari hau, euskal zina osatzen dugun zuaitz guztien basoarentzat ere badela sentitzen dugu. Gainera, ez dugu ahaztu nahi, beste zuaitz horietako batzuek, beste produktora batzuek, gure lekutxo egiten utzi zigutela behin baso horren parte izateko. Lan eman ziguten, urestatu egin gintuzten, gure zuaitza hazten joan zedin. Batzuk aipatzarren, Morgan Krea, Ubit, Dibulitun, Euskalkom, Orio Produkzioak eta nola ez, Irusoin. Orio Produkzioakeko Martin Unai eta Beñat Ibarbiarekin oso ondo ulertu ginen hasiera-hasieratik. Beranduago baita ere Izarorekin. Ez dugu askotan lan egin elkarrekin. Beraiek ekoiztu zuten ETB-ko miluze saioan lanean ibili ginen garai urak enduta. Hala ere, plazerra izan da beraiekin eta beraientzat lan egitea. Eta zergatik ez, euren euskararen eta euskal herriarekiko konpromezutik edatea. Kapitulo berezia eta diskurtso oso bat beharko genuke Irusoineri buruz hitz egiteko. Laroi egunean loreak eta ondila, Moriartyrenak dira, baina laroi egunean loreak eta ondila, Irusoinenak dira baita ere. Hau patxe beste, eutxi, urte berri hona mona, karramarro artea, Glub, Supertran, Fernando Mezketarra eta beste hainbat bezala. Beraz, gu bezain besteko meritua dute, edo handiagoa, abadia saria jasotzeko. Noizbait, jasoko dute saria. Bitartean, jakin dezatela Irusoineko lagunek, sari hau beraiena ere badela. Eta plazera izan dela, elkarrekin hainbeste urte eta proiektutan lan egitea. Aldek kreatiboan askatasun osoa eman izan digute beti. Produzio etxe bakoitzak bestearen esparrua errespetatuz. Uste dugu horregatik funtzionatu izan duela hain ondo beti gure arteko erlazioak. Eta horrela izaten jarraituko duenaren itxaropena dugu. Eskerrik asko benetan, Iñaki, Fernando, Inigo, Nacho, Juan Cruz, Nerea eta gainotzeko besteak. Hau zan, eskertzaren kapitula. Luze junda, baina nahi genuen jende guzti honi eskertu. Bueno, gure ekoiztetxean izaeran adibidez da, hitzaldi hau era kolektibo batien planteatu dugu, eta nik hartzen dut hitza, beste norreiti dagokio hitza hartzea, eta gero azkenengo zatia Jonek hartuko berriz. Baina molbeak izan duen bezala, honi eskara, askoz gehiago lusatuko. Bakarrik, nahi genuen komentatu, ikusentzunezko esparruai ekarpen handia eta jarraitu egiteatik jasotzen du Moriartyk saria, eta bi kontzeptu ikusten ditugu nolabait esaldi horietan, ezta?
Alde batetik hizkuntza eta bestetik nolabait narrazioa. Lehenari helduta ikusten dugu historioek hizkuntzak aberazten dituztela. Eta hizkuntzak erabiltzen dira historioak zabaltzeko. Jonek aipatuko dugu gero pixkat hausnarketatxoa horren inguruan. Baina, bai bi hizkuntza mota ikusi genitzazke ez da, filmetan. Alde batetik pertsonaiak erabiltzen duten lenguaia, eta bestea ikusentzunezkoen oinarrien dagoena, ez da, lenguaia zinematografikoa. Markatu. Lenguaia zinematografikoa, hain zuzen, guri dagokiguna zentzu batien, ez da. Bigarren kontzeptu horri helduta, hau da, narrazioari helduta, egoki ikusten dugu ekarpen horren atzean gure taldearen filosofiei buruzko hausnarketa txiki bat egitea. Eta, horrekin hasteko anekdotatxo batekin hasiko naiz, anekdotatxo bat bizkat sarrera gisa edo planteatuko dugu, ezta. Nire jo bai buruz hitz egin behar detu hain, Sara duka izena, eta beak 3 urte zituenian, oina 10 urte ditu, ja denbora pasada, baina 3 urte zituenian, behin ipuin liburu batekin nire onduan jarri zen, eta ipuin hori irakurtzeko eskatu zidan. Gogoratzen dut, lanetik etorri berri, ni nekatuta nengoela, eta harrapaladan eta gogoz kontra hasi nintzela irakurtzen. Behin batian bazen ate itxusi bat, eta ate itxusi horrek anai arrebak zituen, anai arreba horrek tal, amaitu nahi nuen bai edo bai, ezta. Ipuina amaitu eta ilobari begiratu nion. Sarak arpegi serioa zuen. Bekoskor zegoen. Esaten ariko balitz bezala zer ganora da hori. Ipuin liburu berriz nire magalien jarri zuen eta hizkera garbi batien, inoiz baino hobeto bokalizatuz eta haserre biziz, zera santzian. Kontatu ipuntxo hau, baina kontatu ondo. Bakarrik araztea falta zitzaion bestela aldemendik. Txikia zen zara, baina jadanik basekien norbait berarekin ondo edo gaizki ari zen komunikatzen. Izan ere, ipuina kontatzeko seriotasuna behar da. Begira bestela umei, hemen baitugu batzuk, ezta? Ze serio jartzen dian, behin jolasakin. Jolastea ere gauza serioa da. Kontaidazu zerbait, baina kontatu ondo. Hori litzateke Moriartyren filosofia. Hori nahiko nuke izatia. Eta aldi berien helburua. Batzuetan lortzen da, beste batzutan ez, edo ez nahi duzun beste, baina iparrorratzak beti arantz markatzen digu. Izan ere gu, einandi batian, ipuinak edo historia kontatzen gabiltza. Hau da, historio realak edo fikziozkoak, sortu eta plazeratze izan da gure betebeharra urte hauetan. Gure ustetan, gizateriak duen historiagarria agortezina da. Historioak entzun, ikusi eta kontatzeari ia lo egiteari besteko denbora eskaintzen diegula kontutan hartu genezake. Adierazpena agian gehiagitxo dela irutuko zaizue, baina saiatu gaitezen momentu batez neurtzen zenbat historiok inguratzen gaituzten egunero. Imaginatu dezagun momentu batez zenbat pelikula ikusten diren mundu guztian zehar egun batian, zenbat prosa orrialde idazten diren, zenbat obra antzesten diren, zenbat albiste idatzi egunkarietan, zenbat erreportaje emetitu irratitan eta telebistan. Zenbat historio kontatzen diren WhatsApp eta e-mailetan, lagun artean zenbat txiste botatzen diren, zenbat ahoka da, zenbat handikeria. Errealak edo gezurrezkoak, ze erreala edo gezurrezkoa horbe beste itzaldi batako emango luke horrek. Baina kontu historioa denak daukate narratzeko helburu bat, komunikatzeko helburu bat. Lotan gaudenean ere, gure narrazio partikularrak sortzen ditugu ametxen bidez. Eta ametxekin askotan harritu egiten gara. Ez geniolako gure buruei aitortzen fabulaziorako horrelako gaitasunik. Baina zergatik dau? Zergatik eskaintzen dio pertsonak bizitzaren zati handi bat historioi? Agian galdera absurdoa izan lehike hau. Arnaz hartzea bezala da. Ez dugu horretan pentsatzen, hartu egiten du arnaza eta kitxo. Baina hor, badago egia bat ukaezina dana. Herri guztiek, beren sorreratik, kontatu dituzte historioak zutonduen inguruan. Eta hortik ondorio bat ateratzen ausartzen gara. Gizakiak historioak behar ditu bizitzari aurre egiteko. Bizitzan zehar, gure buruari behin eta berriz galdetzen diegu, nola zuzendu beharko genuken gure historio propioa.
Guztiok dakigu erantzuna ordea ez dela batere erresa. Itxasuan, zailtasun handiz, zalantzaz kargatuta doan itxasuntzi bat bezalakoa gara gizakiak. Eta historiok sortzeko eta konsumitzeko dugun behar horrek, gizakiak bizitza ulertzeko duen behar sakonari erantzuten diola esan genezake. Historioek gizakien arazoak azaldu eta simbolizatzen dituzte. Beraz, entretenimendua eta denbora pasa izateaz gain, existentziari aurre egiteko heldulekuak ere badirela uste dugu. Hor basagon zuzendari bat zatezuna, atzizanean hitz egiten gustatzen zainzun historia batei buruz, pelikula batei buruz, liburu batei buruz, ez zaela ari pelikula horri buruz hitz egiten, baizik eta zuri buruz, ez? Zure, beharrei buruz, zalantzei buruz, utxunei buruz, zuta zaiza. Hor badago pixkat dramaturgoa, Jan Auli, esaten duna, historioek bizitzari forma ematen diotela, ezta? Pixkat hortan sinisten dugu. Erlazio horri helduta nola bai, ezta? Kontzeptu honei helduta, Juan José Millas idazlearen artikulu baten zatitxo bat ekarri nahiko nuke ona. Artikuluak Pan y Circo dauka izena, eta honela dio. Posible alda fikziorik gabeko mundu bat? Ezetz esango nuke. Aragia eta odolaren seme-alabakaren moduan, txanogorritxo, edurnezuri, sorgin gaizto, eta otxoenak ere bagara. Baina baita Raskolnikov, Madame Bovary eta Bartle Birenak ere. Eta zer esanik ez, De Sopranos, Frasier, Seinfeld, House Doktoreak, Batman, Tintin eta Hannibal Lecterrena baita. Eta hemen, parentesiatin beharko genuke, eta gure Goenkaleko Maria Lisarena, Patrizio Etxebestena, Jose Lontxona eta Amama pelikulako baserritar burugogor horrena ere bagarela esango genuke, ezta? Gure kosetxa horretan, ezta? Eta hor, berriz parentesia itxita, bueltatzen gara Juan José Millasena, eta hau esaten digu. Munduan mundu denetik, batzuk goizean jaten dugun ogia oratzen duten bitartean, beste batzuk gauean irensten ditugun historioak asmatzen dituzte. Horien artean nahiko genuke kokatu Moriarty, historio hauen sortzaileen taldean. Eta urte guzti hauetan errespetuz eta seriotasunez hartzen saiatu gara komunikazio lan hori. Gizarteari lan serio bat eskaintzeko ardura bat ere badugulako Moriartykoak. Beste lan esparru batzuetan gertatzen den bezala. Hori bai, taldeko lana denez gurea, duda asko izaten ditugu askotan, eta hasierako postulatuetan maiz ez gara ados jartzen. Honek gauzak muteldu egiten ditu askotan. Orain arte ordea, beti iritsi gara adostasunera, helmu gara, eta guren lan egiteko modua eta kontutan hartuta hori dela, nahiko honek beste urte desente pila batien, hola biltzea baita, ezta. Ez da raza, zerbait esatea buruen daukazunean hori komunikatzea. Askotan daukazun hori gero ahotan jartzen duzunean, ez da zu nahiko zenuke bezala ateratzen. Baina, ilobari kasu eginaz, Moriartyren urte hauetan barruan kontatzeko genukan honena kontatzen saiatu gara, eta momentu honetan, hitz hauek esaten ari garenean ere, horretan saiatzen ari gaitza. Esperotakoa baino luzeago doa, baina oantxe bukatuko dugu. Bukatzeko azken hitz batzuk bota nahi ditugu euskararen inguruan, edo esan da euskara eta gure lanaren arteko erlazioaren inguruan. Euskaraz filmak egiten duen orori gertatzen zaion moduan, askotan galdetu izan digute zergatik egiten ditugun filmak euskaraz. Eta askotan, ea ez aldugun inoiz gazteleraz filmik egingo. Ez aldugun inoiz saltoa emango, eranzten diote lehenengo galdera horri. Regional preferenten jokatzen ari garela sentiarazi nahi digutela da dirudi. Oker daude, euskal zineak, euskaraz eginiko zineak, munduan zehar erakutsi du bere balioa. Telmo Esnal, Asier Altuna, Oskar Alegria, Koldo Almandoz, Ben Sharrock, Roberto Gaston eta beste hainbat zinegileren lanak mugak gainditu dituzte. Euskaraz, pentsatuak, sortuak eta banatuak izan dira. Horrek ez du esan nahi euskaldunentzat itxiak diren filmak egin ditugunik. Euskaldunez gain, euskaldunez diren askok ikusi dituztelako euskaraz eginiko filmak. Eta ez ahaztu,
Rotterdam edo Seattleen berdin duela euskeraz, gazteleraz edo beste hizkuntza batean izatea. Berdin irakurri beharko dituzte azpitituluak. Bestalde, gazteleraz eginiko film asko dira euskerazko film batzuk izan dituzten ikusleak baino gutxiago izan dituztenak. Eta beraz, gazteleraz filmak egiteak ez du publikoa izatea bermatzen. Gainera, egiari zor, euskeraz, gazteleraz, ingelesez eta beste hizkuntza batzuetan egin izan ditugu filmak Moriartyn. Eta horrela egiten jarraitu nahiko genuke. Proiektu bakoitzari hizkuntza bat edo hizkuntza multzo bat, proiektu bakoitzak, hizkuntza bat edo hizkuntza multzo batean egitea eskatzen du eta hori errespetatzen saiatuko gara. Ez dago arrazoi bakar bat filmak euskeraz egiteko. Baina zergatik egiten ditugun filmak euskeraz galdetzen diguten bakoitzean, burura etortzen zaigun lehenengo erantzuna beti izaten da berbera. Eta zergatik ez. Gabon, eta mila esker. Zeiz politak. Ai, ama. Zeiz politak esan dituzuen benetan, iske. Anatzen diola. Oantxe kontatu nahi zuek zeintzu zeaten. Bai, oantxe kontatu nahi. Horre esan ez Oskar eta Loreak erorten zitzaizkion. Emakume bat, erdietzan da, año 99 intzen duten pelikula nola zan? Esan nola zan? American Beauty intzen duten zuek. Ai, zuek zineten, esan basi, eratik. American Beauty, klaro, Loreak esan dizue, hainbat aldiz, eta zu, klaro, Bizarro horrekin zuzendaria, ezin zan zuzendaria? Sam Mendes, Sam Mendes gurekin dugu, ai ama, txoin. Anton Abadiaren izenean, guk ere, oparitxo bat eman nahi dizuegu, bai? Hor ikusitut opari batzuk, guk ere opari bat eman nahi dizugu. Hemen txe, horre ipatu duzu. Ostoa, udazkeneko Lorea. Ez zaizu gustatu, ez. Zaiz esan, ez zaiz gustatu. Txoin, ez. Ez zaizu gustatu, sartu hemen, ostoa. Sartu hemen. Itxi eta. Itxi fuerte. Ez, ondo sartu ostoa. Ez zaizu gustatu ostoa, ez. A ber, iriki. A ber. Ara, osto asko dozkezu hor. Txoin, horre erdin zer dau. Ostoen artean zer dau? Bai, bueno, sartu hor. Itxita zabaldu. Zabaldu. Hortik, bai, tira. Zer dau? Hartu. Hoi bai, eza? Hori gustatu zaizu, baiet? Txoin, bat bakarrik, bat, bintzat, txoin, ez. Ez zaizue gustatu, Bai, bota ostok gora, bai, zekindu lasai. Balio, interinak hemen daudeta. A ber, esku sartu da, atea, zer dau? Bota. Ez, bota sartu zer dau? Bota sartu zer dau? Atea, oain ba. Oain bai. 5 lore daude, ez da? 1, 2, 3, 4 eta 5. Igo zueke bai, argazki bat eskatu digute etanak batea, bai? Hartu lore bana zueke bai. Hartu lore bana, bai. Eta argazki bat atako izue, hartu bai. Hartu, Xabi, Jorge eta Anton. Abadiaren izenean argazki bat atako zue, bai. Hortxe jarri erdin, heldu hoi, eta argazki bat atako zue, bai. Hortxe, zuen opariarekin. Eskerrik asko. Ai, ama, zen bidea, Sam Mendes gurekin, hartu. Sam Mendes, gurean. Lano, ze famoso pila, baiet? Zuetzea famosuna gaur hemen, Sam Mendes gure artean. Ator. Txoin. Eta zegatu, inbiritan gehatu zea. Enga, eskua sartu. Hartu. Enga, zuretzat, itzegin. Eskerrik asko. Arratsalde on guztioi, saiatuko naiz labur egiten.
Guantxe hain izan Mikelekin izketan eta komentatzen, lehenengo abadia saria izan zela 1986koa, beraz, 20. urtekoa da aurtengo hau, kasualidadea, ez dakit, baina, bintzen zenbaki borobila da. Eta hasieratik ja martxan jarri zenean sari hau, Euskararen normalkuntza prozesuan, bere ekarpen nabarmena egiten zuten pertsonei edo erakundei egiten zaien sari bazan. Eta azpimarra jartzen zen justu, kasu honetan Euskararen erabileraren inguruan ze ekarpen egiten zen. Beraz, normalizazioa eta erabilera azpimarratzen zen hasieratik importante bezala. Eta duela urte bete justu hemen Kike Amunarrez eman genion abadia saria, eta gogoan daukat ekitaldi hura ere ederra izan zala, eta ekitaldi hartan nola azpimarratzen zen analisi bat, eta da euskara une honetan bidegurutze egoera batean dagoela. Urte askotan esfortzu handia egin da euskararen mesedetan, euskararen alde, eta neurri handi batean lortu dugu, belaunaldi berriak, gehientsunak ere euskaraz jakitea eta euskaraz ikastea. Neurri handi batean eskolaren, ikastolaren, ekarpenaren poderioz eta indarrez. Eta nik esango nuke, bidegurutzean gaudela batipat ez ezagutzaren gatik, baizik batipat erabileraren gatik. Euskara erabiltzeko unean, zailtasuna dauzkagula neurri handi batean batipat zonalde urbanoetan, ez? Eta hor, belaunaldi berriei falta zaiela, neurri handi batean falta zaiela lagun arteko erregistroa, ez? Hizkuntza kolokial hori egiteko. Eskolatik kanpora, bere bizitza egunero, euskaraz garatzeko kapazitate hori, erregistro hori, ez? Ni badaukat, oen dela egun pare bat eduki genuen ospakizun familian, eta badaukat iloba bat, lehenago aipatzen zen iloba, Sara uste dut ez, bostuzteko ni badaukat beste iloba bat, 13 bat urtekoa Mikel, eta ari esan nion afarian, potroso bat zala, ez? Eta etzean ulertu. Hitza etzean ulertu, etzekien zer esan nahi zuen potroso hitzak, ez? Eta esan nion, arazo latza daukagu, ez? Azkenean, eguneroko bizitzan ez edukitzea almen hori, ez, hizkuntza etxeko eta kaleko hori egiteko, nik uste dut arazo estrukturala dagoela. Eta nik esango nuke, eta nire iritzia, eta nik esango nuke nire konbentzimentua da, ikusentzunezko edukiek hort daukatela protagonismo handia. Geroz eta protagonismo handiagoa daukatela. Erregistro hori erantzeko gaztetxoengan. Horrein dela oso gutxi, estrenatu izan da goazenen saio berria edo, eta nik uste dut, batek kritika egin dezake, edukiaz, baina euskeraz da, eta gaztetxoak irentsi egiten dute eduki hori. Eta nik uste dut horrek garrantzia handia daukala, hor bertan, hizkuntza hori, eta hitz egiteko modu hori, hartu dezaten eta erabildezaten. Nik uste dut hori niretzako estrukturala eta oso importantea dela. Eta gaur, Moriarteri eskaintzen diogu abadia saria, baina eurek esaten zuten bezala, eta ni ados nago, azkenean ematen diogu kolektibo bati, sari hori baita ere. Ikusentzunezkoak euskaraz egiten dituzten kolektibo oso bati. Eta izan daitezke ekoiztetxeak, aktoreak, azkenean ez, teknikoak, esango nuke ehundaka eta ehundaka pertsona direla hor lanean dihardutenak, eta nik gaur azpimarrata nahi nuke kolektibo guzti horre dauken garrantzia gure herriarentzako, eta gure nazioarentzako, eta gure hizkuntza eta kulturarentzako. Eta esan behar dauka baita ere, nire ustez behintzat gu badaukagula Gipuzkoan almena, eta daukagula masa kritikoa apustu sakon bat egiteko. Gaur egun ikusten da ze talentu dagoen, ze almen dagoen, ze eduki dauzkagun, eta nik uste dut daukagula parada une honetan apustu sakon bat egiteko Gipuzkoan baita ere. Eta Foru Aldundian gaudenok apustu hori egiteko determinazioa daukagu. Goendala 10 bat urte baita ere, Tabakalera eraikina eraberritzeko erabaki hartu zenean, egia da, ez? Urtea pasa eta eraikin oso polita daukagu, baina garai hartan uste genuen ikusentzunezkoen fabrika bat egin batzala, tabako fabrika bat zena gare garaian. Eta guk uste genuen proiektu horren arima eta bihotza izan bertzuela justu ikusentzunezko konteniduak Euskal Herri osoan lideratzeko gune bat izan bertzela Tabakalera. Hori hasiera-hasieratik uste genuen. Eta bidean gaude, baina nik uste dut oraindik ez dugula lortu Tabakaleran hori behartan bezala gauzatzea. Eta ambizio hori daukagu. Une honetan 2 proiektu dauzkagu, batak heltzen dio prestakuntza proiektu daukagu, eta bigarren izango litzateke esperientzia piloto bat ikusentzunezkoak euskeraz garatzeko baita ere Tabakaleran. 2 ekarpen xume dira,
baina nik uste dut, urratsak eman beharra dauzkagu eta bi emango ditugula eta fokalizatu nahi genituzke tabakaleran. Eta horregatik, nola hemen zaudeten sektoreko hainbat eta hainbat ordezkari pertsona eta langile, nik gure proposamen hori eta gure apustu hori zuera honatzeko parada hau edo une hau aprobetxatu nahi nuen baita ere. Eta nik uste dut, bide horretan, Moriarteko lagunak ditugula bidea markatzen digutenak. Hain zuzen ere, euren edukiekin euskarak eta euskal ikusentzunezkoek sekula lortu ez duten isla lortu dutelako. Beraz, bidea markatzen digute eta horregatik eskaini diogu gaur Abadia saria. Zorionak eta eskerrik asko. Ni naiz, iaiz, ura da. Bueno, Iaiz va a alucinar cuando me oiga. ¿Pero para qué te has puesto a aprender euskera? Por si acaso. Euskadira, ni etorri. ¿Pero vas a venir a vivir aquí o qué? Bye. ¿Por qué no? Es que esto es un lujo, compadre. Tampoco te creas que esta es la repanocha, ¿eh? Gelditu kotxea. Ze? Gelditu zazu kotxea. Egon lasai, favorez. Ni hemen jetxiko naiz, gelditu kotxea. Lasaitu gaitesan, mesedez. Mesedez, gelditu kotxea. Zetan zabiz, gelditu kotxea. Izteko atea! Ura da. Poltsa ikusi diot? Hemen gelditzen da? Beragatik izango balitz bai, baina espero dut ezetz. Orain tabernara? Ui, oso? Bukatu da, Irizar, baiet. Bukatu da. Bai, benetan bukatu da. Argazki gaten nahi behar maituzu, baiet Irizar. Esan den nahi, alduta dozen. Ointxe, daukegu, hemetxe bokau bajateko, bai, Irizar, esan. Hemen da mandio, akomodoro jaunak beraz, bukatu da, moka bat ingo da urtxeatzean, lagun artean, eta izango da aukera. Esan dako eta lasai hitzetiko. Mila esker etorri zaretelako eta atorren urte arte. Eta zorionak Moriarte.